4 buru motzakaz jarraituz, eta kokinete ganbilak edo zorrotzaka zaizu zen geur erabiliko dut hause. Hau da urretz, hau da urretza bat, eta hemen ikiniko dut kolan bat kokinete helez erabiltu. Hau, nahiko txikitzu edanez, hemen sostengatzeko atxamarrakaz ondo, eta ez erretzeko, balatroakaz, ba, erabiliko dut narru zatitzu bat, kolan ikinite, babestuteko, kurtsu edo antzeko kolan atxamarra. Eta hemen barruan sartuko dut hau zen. Kolan erabiltzeko izena. Hoy, ba, beti ezaten gote moguan, zube, txikitxue, zen arren. Amate bide beti ondo. Pasoa, abon behar dugu. Eta honik ezin dire tresna, alda batetik hau. Latroa. Urratxa.
zuekarreta. Eta narruen zatiz, eh?